kanalean, nere kanalean, igoko dut, ibilakin nao, hemen, ibila 87. Kaixo, Gabon. Bai, ordu hauetan ja Gabon. Eta, bueno, hasiko gea ez, partidatxo bat botako dugu, eta bertzen mozkutan. Martea goaz, Bale, ondo. Vale. Ondo. Martea eta Marten aukeratuko dugu Palacio de Polvo. Vale. Beste jokalari bat etorriko dagukin, así que venga. A ber, zuiteun beste jokalarik. Iniciar. Ondo. Bai, ni bilan eskuadrara batunaz, así que bea da, jefazoa momentu hontan. Beak esan dako tokira goz. Zer nivel da gazua idar? 22. 22. Jolzula iztero 28. Ni bendiko 22 iritsi berdia. Igual hau inda geho. Igual partida hontan igotzezu, nivela. Bueno, ze gaude hirugarren... Bai. Har sartzen. Bitartengu nabe espazialean, airian, hor. Bai. Zai. Hirugarreran bila. Bai. Bestela ekipazioa kutsi pixka eta berzela dakazun. Puf, en serio? Bai. Ze, txarra dakazu, ze? Bueno, a ber, ez, nahiko ondo. Bai, bale, bueno, bintzat nire pertsonai erakusten dut pixkat. Bale. Jozepena, zure supernabetu neatu ez da ondo ikusten, atzeko argikin. Palacio de Polvo, a manos de los Cabal. Dicen que han sacado a los desolladores iónicos de sus jaulas para que escapen el córtex de la IA central. Así que quieren lo que está ahí a toda costa. Rasputin. Si lo protegía Rasputin, Bai. es algo valioso. Hay que sacar a los desolladores de ahí. Marten ez da bine, misioik, Hau da lehenengoa kooperatibo egiten duen. Bueno, Bale. historia principaletik aparte. Bai. Beste badakau, bai, itako. Ondo. De la vanguardia de Kate, los desolladores iónicos Vale, están oinez debajo goaz, ez? del Palacio de Polvo. Debemos apresurarnos. Bai, ez hartuko dugu kolibria. Bai. Bagin ondan. Ez hementxe da, Ja, esko irutu nago, horregatik zaten izun. Bueno. Ibai aurretik. Jo te kubro bizkarrak. Eta ez ginen irution undago irugarrena? Ez dakit, igual ja dago aurrean. Ideik ez. Vale, reaparición limitada. Vale. Kontu zibili beharko dugu orduan. Mendiga? Bai, aurretik. Alare hau sospechosamente isiri daudana. Bai, gauzoneako. Hemen di da. Vale, hemen inberda, espektroa erabili behar da. Bai, eman diot. Bilekaia, Pera, espektro aldatu nun urdina da, bain. Abirikikoa pentsate datea. Bai. Ez, Berjau. batozti eider, ja, Bale, toki guztitatik gaina. Hemen di jungo naiz. Ia badia, Bai, bastante, bai. Kargatu. Bale, ez zugana nator. Kasiak hau indiarra. Kontuzi bai. Que susto, zu pasatzea aurretik da uste nun gaizto bazala. Ole, engrama. Somorra hauek. Bai. Bale, atzen. Ba, bestia, joe. Atzen zeon hemen. Beran daude bi. Bai. Nidanak puñeta zokatio, a ber, zea betetzeten. Hemen dago bat.
Joder, kiston hostia, eman dit. Bai, nahi da, Txinar maldatuko, Ondo, zu distraitu aurretik danik. Emango jota atzetik. Ya está, ez? Bai, segun mapa mateu garbi daula. Bale, erekitako atetik joan behar dugu. Bale, beste ate hau ereki behar da? Ez, hemendik. Bale, kontuz hemen ben gaizto gehiago dia. Bale, bagoaz. Bai. Joder, nivel altokoa dia, Hombre, hogei. Bale, koloso akauta. Ona. Bale, gehiago. Nun daude, tio? Goian? Gora ego bardo. Bale, gora igoko naiz txoin aruntza noa zure gana. Bano, alkatu itau, Bai, zuk akatu dituzu. Niristeko. Ez atzu bomba bota? Bai. Ai, Baino leno. Bomba gehiago. Jo, baina aurrago zaude, tio. Alkatu itau. Ja. Bale, espektroa erabili behar da. Hor da tosti, Bai, pila. Bale, gehi etorriko ja, goitik. Jote, ikusten mapa dana gaiztoz beteta. Daude beran. Bai, ez? Geiztea? Bai, txundarko dau. Pixka punto batzuk egitea. Kontuz eskuda doke horrek. Ua. Joder. Wow. Bale, Banejo. hili naiz. Kontuz hartzen, Ibai. Bale, eske gaiztuz josita dao, tio. Wow, bizitzakin larri, eider iskutatu. Tenturio joi hilin behar da. Bai, nik hilko det. Vale, nahi zuru. Ya está. Vale, gora igo behar dugu, joan. Bale, ondo. Hor da tosti, Bai. Da hemendik gehiago. Hemen. Iskutatuta zon. Joder, hori. Lehenoko antzeko gaina. Kostatzea, Wow. Kosalto iteu gaina. Vale. Bai, ya está. Naz, bestan da falta da. Ah, bai. Dirige, bueno, jartzen du. Jarraitzen dugu, ez? Bertan utzi, le perdonamos la vida, tío. Vale. Mendikora. Bukaera... Egizaia zana, Bueno. Atzetik, Atzetik, o goitik, o... Vale, goitik, goran, bai. Eske nila gorria ikusten mapan da, buitak astu naiz, gaizto bilatzen. Vale, hemen daude, Bai, entzuten jet.
Ba, botaet. Kontuz, porque goian dao... Joder. Bo. Ona. Uff. Hemen dago atia. Txain, hemen gauza asko daude hartzeko, tio. Bale? Bueno, ni behintzat agertu zaizkit bani joa zure atzetik. Bai, atzan jongo naiz bidatza zozera. Bai. Gema bat o... Takoa, zentzai nola izan nago. Beri txain, zauden tokin, bani joala. Ez, ja, zuk hartuko zenun, Bai, zaizkigu barreinak agertzen. bale. Bale, hor gehiago datozti, Ider. Bai. Joder, eskudokin gaina. Mierda. Guardián abatido. Akatu indiate, Ider. Nuntzaude? Bale, bai, onduan hau, eskarrak onduan gauden. Ez que ez da digusi eta... hostia, Ala, sai. Goitik, Jo, nola nabaitzean nivela, tio. Bai. Bo. Zer dago hor? Kontuz, Atzagot jungo naiz, ia hil nauteta. Wow. Kolosoa etzaio zergatzen. Ez, Ez da. ona ibai, ona. Vale. Ez dut ezer utzi. Hor gehiago. Bale, hoi lanian dago. Vale, ez da zergatzen. Atea, irekitzea ja, o... Hoendik lanian dago. Bai. Hemen dago eta, uzen utzu zeiala. Gaitua. Bai, iguala. Tarri. Eskapo iten dugu. Bai. Bale, non dago, hemen aurrean. Ez que desagertu itea, tio. Hemen. Vale. Hain bai, o... Ez, oindik ez? Gaur motel dabil gure launa. Ya está. Ona. Bazen ba. Aurrea. Hor daude ja, Kargatu. Vale... Hor daude, hemen azpin. Bai. Ba, pinta goian da... Atzetik jungo nahi. Eskudo puta, tio. Bo. Koloso badakazu, Bai, kontatzen naiz, hilingo ez bana izan dikuten. Koloso bat da Centurion bat. Bale, hildet. Nia da. Bale, 28 nivelean. Beste bat. Bai, nahi jo. Ya está. Ona, eskerrik asko. Gora, jumbar deu. Bai, aruntza. Ez da, kostago zaigu pila bat, bukara itea, Bai, zer uste? Kostatzen ez zaigu, bai. Eske hiru... Bale, erabilizuk. Eske hiru izan barko genuke, da hirugarrena... Abandonat indigu, ez dakit. Hau da bukaera, Bale.
Osea, Hiru txikita joiek akatzea, ez dut, hola zala. Naiz Vale. horretzen ondo, baino... Bai, jarri du zerbait derrota, baina ez dut irakurri. Oi, ikustezu hoi, ate dana? Bai, Olako hiru, akatu bardea. eta bestek bitarten, karo. Bu. Bo, hildiate. Ez diate hil. Gora. Iskutatu, bale, hildiate. Bale, mila esker. Hortxe neon, Wow. Buah, ze zaila. Bale, hor gatu, Eider? Bai, si hemen aurren ditut. Bale. Uf, venga, ba. Jode. Bale, ondo, munizioa begatu naiz. Erori naiz. No, eroiza. Eskairetatik bera. Ah, bale, kontu zorre. Lurretik bidatu munizioa. Bai, ez frankotiradoreana. Bai, nire larri nago munizioa. O granada botaiet. Ba, esketzin gea urbildu, tio. Gutxi kendu diogu gainea. Kontuz hostia, hemen diratoz, Bai, disparatzen nahi nintzen. Zuten munizia botatzen, tio? Ez dute botatzen, ez. Ba. Honek bai bota du. Ez. Esketziogu ezerkentzen gaina eskudoa itegu berriz. Hiru dia, Hauen dio. Ondo. Hemen, eskutatitea demolizian, tio. Ez que protegitza seitun eskudoakin. Wow. Ibai, torrionea gora. Guain, eskudoa ez daka, eta arma bukatu zait. Joder, supergaizki bota ez granada, tio. Ez que okerrena da, gehatuko naizela ezer gabe, tio. Bo. Baina eskudo gabe do. Eider. Bai, aiot ematen. Saiatzen nahi nahizen zat. Katu ingo diate. Batorri gora pixkot. Ez que ez dakat munizioa. Ez que ez da munizioik. Ostia, gainen daukatela. Bo, Eider, ospa mendik. Ba, ni munizioz, osea, super larri nabil, Bale, hemen hartu dut. Atakatu indiate, Eider. Ez jetxi, Eta zeitiet, eskapo? Itxo nogei segundu. Ez que bestela ziratik hasi behar da. Joder, ez dute muniziok soltatzen, baino nide kasualidad, tio. Osea, ni hemen ona igotzen dianak hiltzen, baino eske munizioa gastatzen, tio. Y no sueltan, ezer. Vale, ya está, Zondo nago. Vale, munizio gehiokat. Vale, uste nez nukala non baita hartu dut. Ja, joder.
De guai ju naiz, puñetazo soltatzen, tio. Zio kentzen, zer, Ke ba. Ez que denbora guztin gora nijoa, pixkot. Ba, besteko. Vale, guain. Ez que eskapo iteu gaina, tio. Ilingoia gora nijoa. Vale, berriz nijoa bera. Aguanta. Eskudo gabe da, hola. Bai, hai diote ematen saiatzen. Baina eske super gutxik entzen jogu, tio. Bueno, gutxi gehatzen zaio dira. A ber, granada. Vale, maiozu. Hemen, eskudo gabe gaina. Vale, gehatzen zaio zerrez. Vale, nik ebai superkarga dakat. Honekin ez garzatu. Joder, bai eman jot, tio. Hemen, etorri, hau, Eider, hemen guai. Eskapo egite dut, Ai, jot, eman jot, pare bat aldiz behintzat. Wow. Venga, posible deula. Bai, biga atzen zaizkigu, Eider, ospa. Ah, pareta. Bakarrik uste dizut, eskapo indeta loko barde. Vale. Joder, gaina eske hor gehatzea ez da inguratzen. Joder. Escudo puta, tío. Venga, Centurionak eta danetik, venga. Uff. Beko akatukot, Vale. Guain ez dauka eskuda, Ah, bai, bauka. Ez que lehenengo bestek akatu behar ditugu, bestela eske hauei txikiei ezin dugu eman. Ata agertu dianak. Vale, bekoa libre ya. Ba, seitun berritzeu eskudoa, tio. Bua, hilindiate. Manejo. Enaiz konturatu hain bizitza gutxi neukala, bale, mil esker. Ya está. Beste bat? Joder. Ah, eske Josita, tio, Josita. Joder, oain kargatu behar nun, tio. Bai, alde. Bai, Eider, bai, alde. Eider, gora. Bai, nijoa. Fu. Ai, ama, ze estresa. Ez que hiru bagina, tio. Kontuz zei, bai, kontuz. Onda, zenea izaiten. Zenturo batzen neukan gainean, hildet. Bueno, ze guazen bere gana, o... Vale, eskudo gabe dago bain. Jo, ez gaizki bota eten granada, tio. Ez que ez diogu kentzen. Bai, aigea. Bai, baina... Kontuzi, bai. Wow, atza. Bai. Vale, superra dakat. Vale, lehenengo eskuda kenduko jo, Bai. Joder, bi Centurion daude horro, Bai. Baina, bueno, saiatuka janatzen taola. Vale, superra. Venga, maiozu. Ya Bo. está, iruak eman dizkiot, atzea ibai. Ondo, bai, Eider, bai, atzea. Eta munizioa... Dakate. Larri.
Bale, nik frankoa daukat pixko mingeixengo diola. Zenturion hilbardia da. Bale, bate granada bota diot. Hilko za puta ez rekargatu, nahi bai. Zu rematatu ez zu, Joder, ze txarra, tío. Bo, eider eskutatu. Mundo. Kajanatzea, baina niban joa, porque hiltzen nahi naiz. Eskutatzen joa. Bo. Atzen, Katengo dit. Kontuz, jun hortik, bai horgatik. Elin diate. Bale, lasai. Vale. Bila bomba bota deu. Bo. Ospa emendik. Bai, ospa. Superkarga daukat. Vale, itxoen, besteak. Bai. Banda, tozi. Goazen gora eta inguratzen jutea, tio. Bai, zenturioiak, legendaiok, danetik hemen. Joder, baina ez kargatu hain, hostia. Bo. Vale. Vale, beste zenturoi badagoan goian. Vale, jazta. Bendagon... ez da zergatzen. Ez, honei, rematatu barko genioke. A ber. Hili nahi, zeider. Txoine? Vale, maiozo. Joder. Aiaten dituzu. Bai, bueno, baten bat... Bobo, hilingo ite. Bani joa, Ez, eider, ez. Bani joa. Ez, Amar segundo gatzen zaizkitela. Ja, horregatik bani joa. Vale, eta datozti zenturiona... Ke presion, eske justo hilintzea, tio. Kargai eman jotenen, superkargai eman jotenen. Beste bat sartu zaigu, guain, beste bat sartu da, pure partidan. Ba, eskua botze egun. Guain ez, bukaera, no te jode. Claro, bakizu, punto jasotzea. Eske honi atzaio zer gehatzen, Ez. Baina eskudo putakin astea berriz. Granada otadet. Vale, ez da gaia eskuda, venga. Jazta, egin dugu. Vale. Vale, eta honek kenduta duke pixkot. Ez zoindik ez, baina... Bat horrau. Bala zer gehatzen. Guain irukin bai notatzea. Bai, fusilakin, frankotiradoreakin eman diot. Bobo, kontuz atzea. Jazta, inda dago. Ni atzen nago. Indau, jazta. Ona. Karo, irukin bai, azkeneko momentan etorri da hau, espabilatua. Ni atzean nengontio ia hil naute. Jo, mandizkiate gauzak, Bai, nire bai. Enaiz fijatu asko, pelea, baina bai. Bazkare mendik betuko dugu, ez dago ezerrez. A ber, estadistikak. Bueno. Behintzat lagundet. Ondo, bani hogeita mabost. Ondo. Bestiak iru. Bajak, buf. Bai, klaro, beste azkeneko momentuan sartu da. Ba, bueno, hemen uzten du grabaketa, ez? Gaurkoz, beste baten gehiago. Beste baten ingo dugu, beste bat. Hoi da, nik... Gustatzen bat zaizue, eman like, suskribitu kanalea. Hoi da, ibilan... Kanaletik ne batzue pasa. Bai, nik deskripzion
Alare, deskripzion jarriko etibilan kanala. Ba, ondo segi, beste bat arte, eta aio. Aio.